Berak ekartzen eh, digu datorren bakoitzien esango. Bai, Zatosen bakoitzien claro. en Enrique gonbidatu berezi bat, bai. merezi duena ezagutzi eta batez doen merezi duena e, eh, egiten daudena eh, jendearen aurrien e, eh, azaltzien. Eh? Bai, Gaur, Inez egin zatoz, Garmendia. Ines Garmendia, bai. Ines Margendia matematikaria da bera, lehioan ikasitakoa, masterra ere bertan egin zuen, eta betidanik estatistikaren arloan lan egin du, Eta azken aldi honetan dago BioFen, e, Arabako BioFen e, lanean, txagorritxun, txagorritxuko ospitalean, eta bihotxaiko gaixotasunei buruz e, lanean ari da. Eh? Eta, bueno, bihotzeko gauzak importantea dira, ez? Oso. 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 Horretan adoz gauza, esango dugu. Ines, arratxa lehon. Kaixo. E, Bioef, berrikuntza eta ikerketa osasunera aplikatzeko horrelako e, ekimen bat izango ditzatek, ez da? Bai, bai, erakunde bat da. Orduan, bueno, e, guk berez, e, arabako ikerketa unitatean egiten dugulan, eta ateratzen ditugun proiektuak ba, bioefen bidez izaten dira, ez? Orduan, ba, ikerketan gaude, ba, Bizka bat real world data izeneko bueno, paradigma batean, edo? Eta ideia da ba, osakidetzako datuak, egunero ba, egunero sortzen ditugunak, zendagilera joaten gehan bai. edo larri, larri alditara, edo, edo farmaziera joaten gehan nean gure tzartelarekin, ez? Ba, izugarrizko datu pila bat sortzen dira. Orduan, datu horiek, e, balio dute, ba, gaixotasunari buruz evidentzia hobea sortzeko, ez? eta tratamendu hobeak e, emateko. Ordun noraintxe bertan ba, proiektu baten gaude, zentzu horretan lan egiten, badatu pilo batekin, eta proiektua da ba, bihotzeko gaixoekin, baina berez pixka bada, e, bueno, alde batetik oso garrantzitsua da, gaixotasun hori ez kronikoa da, e, handia dauka gizartean, Baina ideia da pixka bat, ba, gero e, metodologia hori aplikatu daitekela beste dozen gaixotasunetara. Eh? Hori da, zuek e, datuak sortzen dien, etengabe sortzen duazen zen datu horiek bildu nahi dituzue, e, suposatzen dut datu horietatik egingo duzuela baliogarriak direnak alde baten utzi bestiek ez, eta sortutako eta bat, datu baliogarri eta fidagarriekin, ba, gaixotasun horretara, kasu honetan gaixotasunak hobetzera obetzera ba, ikerketa hau e, bideratu. Sortzen diren datuak ikaragarriak direlako e, Enrique munduen une oro bai. interneten oniburuz, e, oni buruz bai. be e, idatzi duzu. Bai, datuen garaian bizi gara. Datuen ez? garaian bizi gara. Eta horregatik behar da jente, ba, Inez bezalako jente ez, trebea eta horretan ba, e, tresna zientifiko desberdinak erabiltzeko gai direnak. Ez? Azkenean, Lehen Inese komentatzen zidean, beraiek berai hartu duten e, gaixoen multzua am, amabi mila personatakoa da, ez? Bai. Eta bakoitzari buruz dituzua hainbat datu. Mm. Analisi egiten den bakoitzean ikusten dugu zelako zerrenda luzea ematen diguten, ez? asterisk hori gabekoa, ez, eh? eurea, ez, eh? hilazki dana osasuna... Bai, bueno, ba hori, ba, pentsa, bakarrik asterisko guztiak bildu, ama mila lagunen artean, ja, milioika datu dira. Horrek ezin dira eskuzera bili, ez? Eh? Bai. Horregatik behar da, behar da hor, eh, horrelako talde multidisciplinarrak, ez, eh? informatikariak, matematikariak, zenba bat zaudete guztia hor? Datu horiek eh, erabiltzeko enriketek dinona, matematika erabiltzen duzuelako, ez bakarrik matematika, Ba, ez, eh, gauza, ez, esaten zuen bezala, ta, eh, perfil disiplin, behar dira, ez? Orduan guk alde batetik guk matematikaria gara, baina zendagiekin lan egiten dugu nauzki, kardiologoekin, ez, zeren, eta erizainekin ere, zeren beraik daki benetan gaizotasun hori nola tratatzen da, ez? ezin dugu orain berriro dan asmatu. Orduan, guk matematikariok ba, ulertu dezakeguna da, ba, ze herramenta edo nola interpretatzen diran emaitza e, estadistikoak, ez? E, eta besta atletik, ba, informatikariek edo, bueno, taldean ere baditugu informatikariak aportatzen dutena da, ba, pixka bat, konputazioa almen hori, ez? Ba, datu mordo badialako prozesatu behar dia, sistematikoekin, noski, eta jakin behar da, ba, pixka bat, kudeatzen, ez? Euro laguntzarekin, eurek trasenak eskaini zuek, zuek eragik eta erraldoiak egin behar dituzuelako renbeste Hori da, bai. Orduan guk egiten duguna da pizka bat, ba, gure ordenagailuan ba laginak hartu o eragiteketa hie baino berzio txikian ite ditugu, baino gero implementatzen diranean izango dira benetan erraldoiak, ez? Osea, baita ere, ba, zuk esaten zenun bezala, ba, datuak garbitu egin berdi, adibidez, osea, danak ez du balio. Ordun prozesu hoietako asko erraldoiak dira. Ez? Osea, batez ere, osakidetzan ba ikusten nahi gana da hemendik urte batzutara olako zerbait montatzen danean, ba, momentu oro iritsiko diala. Orduan, ba, karo sistema hori ba, informatikariak behar dira, hori implementatzeko. E, arki berrietara, e, bueno, ba, e, egokitu behar garela, e, horrela dalako, eta guztiok, e, momentu baten, e, Enriqueke bloga, zaure bloga, e, aipatu dut, esaten zuesta, e, espresatzeko erak ere aldatu direlako internet sartu da eta ia sare sozialetatik esaten du agian nire eritzia zein den beste eremu batzuk edo beste bide batzutatik egiten genituen gauzak egite ditu aldatu da dana horren beste e, esango dugu honelako tresnak beharrezkoak direla datuen garaio honetan datuen zientzia egiteko Bai, nik uste dut, enpresa pribatuen negozioak, osea, goiti bera aldatu da, ez? Eh? adibidez, igual Amazonek edo ez luket zentzurik izango, ez? Datuak prozesatu gabe, osea, orain osea, beste garai batean gaude. Orduan gauza da, sektore privatuak behar bada, ba, garatu daudela, ez? Baina sektore publikoa ari sartzen, geroz eta gehiago. Ja ez gaudea ja, pixka bat aurrera gogoaz eta sartuta, barrure, esan duzu, hau da dela, hemen disiplina ezberdinek bat egiten dute, jakintze ezberdinek bat egiten dute, e, diagrama famatu bat ere badaukagulako. Bai, bai, ez dakit ikusteko okera izango ikusteko dugu. Ikusteko okera izango dugu. Ba, aberi e, nese, bai, ba, nese komentatzen digun. Ez dakit ikusten, ez dakit ikusten da. Ez... Ontxe, ikusiku, e, honetan jakintza ezberdinak ikusiko, ba, ikusiko ditugulako. Bai, ba, jakeatzeko trebetasuna hori pixka bat arriskutzu ematen du, ez? Baina baina inesek dio hackerra izatea ez duela zertan txarra derrigor izatea. Zer da? Zer da hacker? Eh, ze sentzutan ulertu behar da hacker hori, e, eh, kasu honetan. Hor ikusten dugun bola gorri ahundi hori eskerrean goian. Bai, bueno, nik esango nuke, mira, diagrama hau e, sortu zu, o, pro, proposatu zuen Dri Conway izeneko e, zientzilari batek, ez? Zen 2008 urtean, oen dela gutxi, eh? Etzegona bat ere harri ze ezagutza mota behar zan, ez? Datu guzti hauekin e, lan egiteko, osea, benetan ezagutza e, ateratzeko. Eta, osea, argi zegoen, estadistika eta matematika behar ziala, baina ez hori bakarrik, baizik, eta jakintza espezializatua ere. Baina gainera, e, jakeatzeko trebetasuna do esaten dugunean sentido positibo batean da. Osea, trebetasun hori niretzat esan nahi du ba, ordenagailuekin ba konputazio almena aplikatu al izatea estadistikari ez, estadistikari tradizionalak edo normalean dauzkagu ba igual pentsa ba kasu, 100 kasu, datu txikitxoak izaten dira, ez? Baina gaur egun datu hasi ba, gestionatu ahal izateko behar da beste almen bat, ez? Orduan nik zentzu hortan ulertu den jake hori. Osea jake hori ulertu behar da pixka bat, badagoela jentea informatikan eta oso trebea dena, eta nola baita gai, gai direnak, hainbeste datuetatik ba, beraien jakintza eta intuizioa jarraituz eta dokaten trebesia teknikoa jarraituz nola baiteko mamia ateratzeko, ez? Gaitasun berezi hori dutenek, ez? Baila. Eta orduan hor, e, lantaldorretan lantaldo horretan zaudete informatikariak, matematikariak eta guztien artean sartze, zaiatzen zarete e, iru esfera hoien e, e, artean, erdian, ez? E, Bateragunean ikusten zen datu zientzia hori garatzen, ez eh? vale, hori da, eh? esentzia, ez, eh? bai, bai. E, bueno, esagutza hori, ikusten erekin ikusten gabiltzenako denpora guztien zetarekin danoski, e, bueno, konpontzeko asterik ez daukagulako, horrela ikusiko dugu, e, matematika eta estatistika ezagutza bat daukagu hor, jakeatzeko trebetasun esan dugu, eronien nien erabilita, hau, bai. e, esaten zuen moduan, beldurgarria izan daitekelako, eta hor, datu zientzia berbetan gabiltzena, ez da? Zuek erabilitako datuak hor erdian ikusten duguna, eikerketa bai tradizionala, arrisku ere moa, esperientzia nabarmena, hau oso interesgarria dalako, hemen jende asko zabiltzatelako, ez da, elkar Bai, ala da, bai. Bai, orduan kontu bat, lehen galdetzen nion, Inesi, eze, interesgarria da hori ikusten duzunean, baina horrek balio du amen eta Amerikan eta Afrikan ere bai, ez, azkenean zientzia berbera da. Baina beraiek egiten duten lana da, amen, bertan, ez, gazteizen. Eta ni galdetzen nion, desberdina da gazteizeko gaixoen perfilak ero datua diferentea dira gazteizen ero kentakin, eta inesek baietz ezaten zuen. Horregatik oso importantea da naiz eta tresna zientziaren aldetik nahiko berdin xamarrak izan, e, bertako egoerara egokitzea, ez? Hamengo pertsonak eta gaixoak ez dira angoak bezelakoak, ez? Ah, hori da, erantzuna, nire galdera dalako zer gaitik dira ezberdinak datu hauek? Bai, bai, erabat, osea, importantea, a ber, mm... Esango, datuen zientzia guzti honek, posible izango du, osea, bain arte nola iten dira gauzak, ba, evidentzia zintifikoa dago orkampoan, ez? Egin da ikerketa pilo bat, ensaio klinikoak, eta orduan atera dira gida batzuk, protokolo batzuk. Baina behar bada gida horiek egongo dira, ba, ontarioko, ez daki, gaixo multzo bat, e, batekin ikusi zuten, ez zer. Gero ez daki zer, osea, evidentzia pila bat metatuta dago, ez, orkampoan. Guk egin behar deguna da, jake, orain daukagun aukera gure datuak gordetzeko eta prozesatzeko, ba, egin behar duguna da gure gaixoekin sortu evidentzia hobea, ez? Osea, bi gauzak lotu behar ditugu. Ordu, noski, desberdina dira ontar, e, kentakiko gaixoak eta, eta mengoak. osea, perfil diferentea dute, orduan oso interesgarria dana da, ba, tresna guzti hauek eta datuen zientziak e, proposa, osea, horrek e, ut, horrek lagunduko digu, ba, pauso hori ematen, ez? Eta horrek epe luzera ero ertainera nola bai lagunduko du usakidetzen ari diren mediko eta kardiologa baita ere beraien protokoloak agian pixka bat e, gehiago doitzen edo egokitzen. E, bai, gainera, gauzak hori da. Go, oh, eta behar horiek seguramente gainera aldakorrak izango dira. Ah, ez? E, Euskal Herriko bai. biztan lehen multzoa ere aldatuz doa. Bai, eta oiturak, bizi oiturak, e, igual nutrizioaren aldetik, uh -huh. eta bai, erabat, eta e, adinak ere ba, zera, ondoria hondiak izaten ditu ez, gaizotazunean, ba, aldatzen den neinean, ba, gu egokitu egiten gara, ez? Egoera berri horretara. Eta hori ere aztertzen dozu, nola baita ez dauka e, zue, zue dutu zuen multzo horretan, nola baita adinak ere bere izten dituzu, bai, bai, eh, zikusteko bai, bai, bai. komporta dauzkagu orain bertan, lau urte, lau bost, urte, eta hor ba, ikusi aldi izango ditugu evoluzioak, ere, eta, eta behar bada, ba, ilkortasunean duten, zera, ez, hori nola aldatzen dituzten, ba, hori da eragin barriak eragin, edo bai. e, zelan gertatzen den e, esango dugu be bai e, ikerketak oso modan daudela esango dugu be bai, edo zen tres nartu bai. sozialak e, Twitterren eta kafe hartzeak e, laguntzen du, ez dakit, egun urte bizitzen eta handik biegunera, kafe bai. hartzearekin bai. minbiztea dago orduan esate zuen, bai. zer da, uste ikerketa da uste bai. emak egin beharko da bai. zuen lana badago lotuta honekin bai, bai Bai, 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 e, o sea, bai, osea, bai, esaten duzuna hola da e gaur egun medioek jo, proiektatzen dute dana berdin ez, balio izango balu ezela, osea, edo zen ba, adibidez, mila gaixo dituena, edo berreun dituena, e, ateatzen dute ondorio bat, eta ala, titularretara di joa. Orduan, bai, hor dago, ba, nik uste kaleko jendea mareatuta egon behar da, ez? Osea, egun batean, kafea hona da, urrengo gunean txarra da. Eta horrela, orduan, hor arazo bat dago, aste azte honetan bertan, atera da, handi e, baten, atera da, baz, eh, esaten ari dira, dela urte askoia, ba, ikerketa emaitza asko argitaratzen dianak, ba, asko faltzuak diala zuzenen. Eta da pixka bat, ba, garrantzi berbera ematen saiolako ez? Gauza, ikerketa onari eta txarrarita eta edo edo filtro barik bai, e, jartzen dugu bai, esaten gabiltzena bai. eh sare sozialetan irakurtzen dugu eta ematen du ah hau gertatu da ez ezabiltz egunkari baten edo edabide baten begira, ezabiltz baten batek esan duena e, egia astatzen, esango dugu azkenien, bai, berdina bai. gertatzen dabe, bai. Bai, eta nik uste hori gizartean arazoa hondi bat dala orain, bai. Bai, gehiago filtratu behar da, ez dakit zein dan soluzioa, baina gero guk ikerketa honetatean, bai, e, konturatu gara, bueno, urte asko da mazkite, zentzu honetan lanean, ez? Gauza da, ikerketaren kalitatea honditu egin behar dela. Orduan, jakinez, zeintzugian zein arazoak, adibidez, estadistika askotan gaizki aplikatu da, ba, ari geha garatzen baita ere metodologia bat, ba, ikerketa kalitatea hoetzeko, eh? Eta eh, horren helburua da pixka bat, ba, e, eh, emaitzak, oza, emaitza faltxuak ekiditzea, ez? Eh? E, egin dezagun kalitatezko ikerketa, eta dagoen evidentzia, esan, oza, evidentzia txiki bat ikusi duzunean, ala, titularretara. Ez, o osea, gauzak, bere neurrian egin behar dira, ez? Eh? Bueno, zuen aldetik, gure aldetik be bai, bai. Eh, askotan ulertu barik gauzak eta osasun gintzako gauzak eta bai. geratzen bai. gara lako titular errezien, eh, bagian medikoari deitxu barik edo ikarketan da bilen jendari deitxu barik eta azalpenak eskatu. Hortxe bai. geratzen gara titular bai, eta... Txikiteoa hona da bihotzerako, ez? Eh? Adibidez. Ez? Txikiteoa hona eh? da bizitza sozialiko ba bai. bihotzerako, ba igual. Nazen bat txikitoia ez da horren argi, ez? dugulako, estatistikaren kontu hauekin, ze kasartze, aipatzen duen, eh, an eh, urtian sartu gara, eh, datuen mundu honetan era barrian, eta profesionalek ere, Gutxe egiten dute eh, politikoki esate baterako zer gertatuta da an Bai, ba, ogi, yan, bai, zelako, ez, zelako hankasartzeak izan ditugun, ez, Brexita, Italiako referenduma, nun gehiago, Estatu Batuetan, Trump, Trump Kolombiako referenduma, eh, Ja, bigarrenean, por si parlamentura eraman zuten, ez? ¿eh? Referendunik egin gabe, Bueno, inga, ¿eh? es tambe, bai, Baita, bússor, baita. Asoa, Podemos, bai, bai, Altec, bai, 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 bai. Orduan, karo, hor gertatzen dena da, be, jentearen kultura aldatzen ari dala, oin, lehen ezaten zen es? ¿eh? ez? Jenteak errezago izaten du igual Facebooken zer iritzi daukon, etxera datorkion eh, inkestalari bati baino, ez? ¿eh? Nik uste dut aldatu egin gure espresiorako bideak eta ohiturak ere bai, ez? Eta agian horregatik dago zeiltasun gehiago asmatzeko aber urrengo hoteskundeetan zer gertatu ok, o, o, ote denez. ez? Agian erronka barria kortipe bai zabalduko die, datu hoiek guztiak nola e, egokitu aurrera begira. Agian e, hori, papelesko inkestak, ja, baztertu egin ditugulako, eta bestera batera hasi beharko zarelako, ba, estak, mila Facebook, e, e, ikertu, ja. den, ez dakit? Amarmile Facebook ikertu, eta daiez egertatzen den, Eta ineseak esaten zuen bezala gauzak alde hortatik asko aldatu dira ere, bai, ez? Gaur egun, a, e, ba, lehen esaten zendun, ez Google bezalako enpresa baten uh -huh. kasik e, muturreko puntako ikerketa egiten da unibertsitate edo ikerketa zentruetan baino, eh? ze beraiek dira nola bai, bait, paradigma bai. berria, mundu berria sortzen ari direna, tresna informatikari ez, berriekin, ez? Bai, eta Googleen kasuan haiek dituzte datuak, ez? O haiek sea, bai, claro. baino gehiago ez daukainork. Bai. Datuak eukitza oso garrantzitsua da. O sea, orduan, igual mundu akademikoari hori pasatzen zaio, ez? Ba, enpresak, o sea, Google batek imaginatu. Egunero, egunero, egiten dira, e segunduero, daukate estadistika bat ezaten duna, berrogei mila bilak eta egiten diala. Ba, pentsa hori zer dan, eta ez bakarrik hori baizik, eta gure korreoa, gure mila aplikazio dituzte, ez, orduan, Nik uste Google dela munduan datu gehien daukan enpresa. Bai, dakite dana, eh? ze, pelikulatzu gustatzen zaizkigun, zein dan gure pasaportearen zenbakia, non bizigaren, bai. telefonoa, dana dakite. Nik uste tizugarria dela, eh? bai. bai. bai eta erabiltzen duten, bueno, e, komertzialki zenbat balio duen momentu honetan horrek, Izu e, badakitelako nondik zabiltzen, eta mezua bialtzen dizutelako, ba, zabiltzen bai. lekuetatik, bai. e, kaixo, nahi hau? Bai. badakitelako zu nondik ibiltzen zaran, esango dugu. Bai. E, bueltatu ze, eskuartan daukazuen ikerketa horretara ikaragarri, e, interesgarria iruditu zaigulako ama mila pertsona bai. e, bildu, datuak, esan dugu, guztien datuak, guztien datu horiek prozesatu, e, ze lan daukazue eskuartean nahi dut esan, e, bihotzeko ikerketa hau aplikazio edo adibidezeatz bat e, ikusi zetan zabiltzaten lanien, eta etorkizun ere begira, hemendik tiraka zer dago egiteko? Bueno, ba, bai, e, datu bazionekin ja, guzti dugu, predikzioak egin aldik izango ditugula, ez? Ordu, nurrengo pausoa da, pixka bat, ba, beste gaizotasun batzuk e, hartzea adibidez, ba, kronikoak oso garrantzitsuak dira, ba, jende asko e, hartzen, dit, hartzen dulako, ez? baino e, baita ere ba, e, beste ezagutza mota bat atera daitek, ez bakarrik predizioak, baizik eta adibidez beste aukera bat da, ba ikustea e, zendagile batek izatea momentu baten, ba e, izatea bat posible diren tratamendu guztien artean zenek izan dezaken arrakasta handigoa, ez? Adibidez, hori beste aplikazio bat da, guk ez dugu oraindik pentsatu, baino posible da. Aukera asko daude bai garatzeko, bai posible da bai. Eta oso interesantea. Bai, eta osasun bai. kontua lehena ipatzen zen du nori ere oso interesgarria da, ez maila bi daude, gauza bada, bihotzeko bat emote dutzu, ero ez zaude, joaten zara hospitalera eta lehengo joaten zara igual urgentzietara, ez? Bai. Eta horrik usi behar zaituen personak, Ba, denetarik egiten du, ez? E, Norbaitek hanka bat apurtu du, beste batek ah. begian infekzioa, ero bestea bihotzekoa. Eta beraiek oso denbora laburrean eta datu gutxirekin, erabaki behar dute, hori. haber, etxera zen bueltan, ba. ero benetan espezialista ikustera joan behar solairura goiko zola irura, ez? Eta hor ere, ba. agian zuek egiten dozuen ikerketa, asko lagunduko du, erabakitzeko, hauek etxera eta hauek plantara, ez? Bai, bai, hori da, ezke guk ikusten dugu, oso, sistema bere osoan, ez? Eta orduan, egia da, ba, kardiologo bati, igual ze, zango diogu guk. Osea, beha, guaino gehiago ez daki inork, Baina behar badabaitare, pasaiteke, ba, kardiologo gazte bat izatea. Orduan gure E, predizioak edo erabilgarriak izan daitezke, ba, behar bada, berak intuizioa izango du, baina ikusten badua, bat datorrela guk esaten dugunakin, ba, lasaiago egongo da, ez, adibidez. Edo zuk esaten ezuna, ba, larri garrantzitsua dan, igual laguntza txiki bat eukitzea, momentu hortan. Orduan, ba, bai, gure lehenengo ideia izango litzake, gaixoak klasifikatzea, ba, arabera. Orduan, bere ala izango dute, ba, gaizu bat, benetan oso arrisko handian badago, baina ja, badakite bentsat bere izten horrekin ba, gehiago begiratu behar dutela, edo ez, zerbait egin beharko dutela. Orduan, bai, nik usteet aukera asko da Eta kasetarien bihotzean zerbait berezirik topatu dozu edo ez? Eh? Eze, telebistako kasetarien kasuan ez da esan. Hori, aldagai hori ez dakagu. Ez da kasu, ez da ze, profesioa ez da, ez da, ez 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 da. Ez da, ez da Ez, oseak dituzuen datuetan horrelako beste datuak e, jenteak haber erretzen duen edo horrek or, e, nutrizio kontuak eta bai izate dituzue ditu zuen... ba, gogoan edo... Ba, ez daukagu, pixka bat bai, pixka bat bai, bai. E, ez da jasotzen hainbeste, osea, hortaz bai. ez dakigu. Hori izango litzak egeiago etorkizunera begiran ikustet, nola dauden uera blez hauek, e, bai. ba, eramat, pulsera modun eramaten diran, ez? Bai. Eta horiek bai, hori da atorkiguna, ez? Geroz eta eta gehiago neurtuko ditugu baliabide zenbat kirol egiten dozun biat, egunean, zenbat ibiltzen zara. Eta imaginatu zazu za etorkizunean hori osakidetzarekin konektatzen denean, ba ze informazio pilo aukiko dugun, ez? Hori orain bertan ez ez da posible. Hori da, hor milioi bat variable egon daitezkelako, e, eh, bai. sintomak e, eh, zeintzuk diren, e, eh, ze bizi modu daramazun, e, eh, guztia kontutan izan da, ba, agian hori da, e, eh, larrialdia izan daiteke, ez horren beste edo pasatuko da, edo, hau, bai. Eh, Eta adibidez beste alda gain mota bat da, ba irudietatik dator ez? E, adibidez, ba, erraiozxik ez egiten dugunean edo ekografia bat eta hori or, ere prozesatzen jakin behar. Hortan or, gaude ere, eh? baina imaginazazue, zazue, norbaitek asmatzen badu, ba zerdan ezaugarri garrantzitsuak ateratzen, ba ekografia batetik, ez? Osa, benetan ikasten badugu nola atera irudolau, ezaugarri hortik ba, arriskua klasifikatzen e, lagunduko digutena, ba, horre ere izu garrisko ere mua daukagu. Neri txinako lagun batek esan zidan, han medikoek esaten diotela guztiei, esaten diote, egunean amar mila pauso eman behar dira. Hori da, errezeta ah. simplea, danok lortu aldoguna, da egunean amar mila pauso, eh? Zorregatik askotan txinan ikusten duzu, jentia parketan bueltak emoten, bueltak emoten, Zamar Za, eh. mila pauso, ba, dira igual ordu talaur ibiltzen egunean, ez? Eh? Orduan, ba, iluntzian begiratzen dute telefonoan, ene, gaur eman ditut iru mila zazpireun pauso, orduan faltataz, zei eh? mila eta irureo, benga ba, afal ondoren, ta, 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 pasioan, ordu laun pasiu, anbolta, Horretan gutxe egiten dugu, askanin txikite guona bai, izango bai, <laughs> no <laughs> <laughs> ba, <laughs> da. Bai, ez da. Iru pauso emoteko bebai. Askanien, askanin hona izango da. Ba, amar mila pausoko txikite bai, bera da. Bueno, eh, eragik eta herraldoiak egiten genituenean guk eskolan, boligrafoarekin eta papelarekin, matematikan, eta galdetzen genionean irakasleari, baina notako zet, honek zetako bali bai. ba, da hau, eta esaten zuenean, matematika da, esaten nion nik irakasleari. Ba, bihotzerako. Ba, matematika dana da. Bai, hori da. Enrique, zuaz ba... Bai, bihotzerako be bai. Bihotzerako be bai. Eh? Palamor. Komerz dituko, dituko nauzu <laughs> matematika denatarako dala. Ezeko dugu. Vale. E, Kasu honetan matematikariak e, osasun gintzara aplikatuta, ikerketa zuen jakintza, zuen ikerketa, zuen e, datuak, zuen estatistikak. Inez, emetik aurrera, harremanetan egon beharko dugu, hau oso, oso interesgarria dalako, eta gian bigarren buelta bat merezti duelako, negustiak. Inez, garen mendia, asko. <laughs> Noiz etorriko gara? Ba, otzailean ez. Otzailean. Laister. Laizzer, badakuzu bai. bidairik, tartien? Eh? Bai, bai, baina, baina bialdu kontzu du WhatsAppa zehunetan egiten dugunia. Eh? Bialdu WhatsApp egunian edo egiten ori, dugun. Oring, eh? E, Biotzerako egerra da. Sanblasik egiten duzu, eh? Sanblas egunian egiten duzu, eh? Sanblasik? Ez. Ez? Jolink, ez oso. Ez bueno, dara es. dala. Ez oso zerra ingo, eh? Ez oso. Neska zarrak bentanetan, Sanblasetan, neska zartxo zu, Sanblasetan basatoz. Eta ongi etorri. Bale, ba. Eskerrik Ordureko bai, izango dalakon.